Arrazismoaren kontrako egunaren karietara 300 pertsona batu dira Baionan gizakate bat osatzeko. Baiona Txipia eta Merkatuko plaza artean dauden zubiak batu dituzte etorkinen eskubideen defentsan. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioa senperetik agurtzen dugu, hementxe bertan estreinatu baitute harreman ikusgarria. Elbarritasun ezberdinak dituzten pertsonak ogoltza gainera igo dira, haien egunerokotasuna kontatzeko. Gaurko saioan Amaia Nebutekin egongo gara. Ongi etorri iparraldearen orenera. Ipar Euskal Herriko herritar eta hautetxe abertzaleak EH-Baik heldu den urteko herriko bozei begira antolatutako topaketa municipalistetan elkartu dira. Udal hauteskundeetarako urte bat falta denean etorkizuneko erronkez eztabaidatu dute. Ezker Abertzalearen xedea ahalik eta zerrenda gehien aurkeztu zemaitzak hobetzea da eraldaketa sozial eta demokratikoa bultzatzeko. Goizuntako tailejak horiek dira ez, pixka bat. Hautetxeak biltzen dira hien artean, hautagai batzukin, baina hautetxeak ere hien artean, helburuarekin herri bat atxikitzeko nola jarri behar giren, kasuan kasu. Oposiziotik gehien gora pasatzeko nola jokatzen dugun. Herri batean nunez desagertu giren edo nunez giren present, nola egiten gu present izaiteko. Eta hartako ere, angelun kokatzea, kostaldean kokatzea, hirietako kasuak aipatzeko, hortik abiatzen baitira municipalistak, ez? Azken hauteskunde legegiletan egin bezala alderdi abertzale akordioak lortzeko prestutasuna adierazi du, beti ere marra gorri batzuk finkatuz. Baditugula alere gure printzipio batzuk nun aintzinean jarri ditugun eta gardentasunez ari gira. Egan nahi dut kuadro instituzional hori urrats berri bat ematearena, euskararen garantziarena, eta proiektu suntzitzailear oztopo bat emaitea abiadura handiko trenaren proiektuarekin adibide gisa. Eta hortik haratago, hor presgira edozein alderdirekin, edozein hautagairekin, edo mugimendurekin eta mintzatzeko. Ekologistekin negoziatzeko prest diren galdegitean? Izan berdeekin, izan edozein ezkertiak eta abertzale edo ez jakobino zerrendekin presgira mintzatzeko. Izan enkartatuak, izan alderdi, izan ez enkartatuak, izan herri mugimenduetatik gu deia luzatzen dugu edozein mugimendu pertsona eta hurbiltzea olako motivaziorik badu. Oraindik goizan negoziaketa zehatzei buruz hitz egiteko, baina hiri handietan jada gauzak mugitzen hasi dira, Baionan adibidez. Baionarekiko biztanda mugimendua goizago hasten dela, hiri handietan jadanik gure mugimenduak mahai gainean jarri direla eta ezin da oraindik aipatu negoziaketak direla, baina bai ari direla gauzak eraikintzen. Euskal Elkargoari dagokionez kuadro instituzionala adintzinarazi eta adostasunak lortu nahi ditu EH-Baik. Arrazakeriaren kontrako nazioarteko egunaren karietara Baionan 300 bat lagun elkartu dira gizakate bat osatzeko gizartaren aniztasuna, elkartasuna eta giza eskubideen errespetua aldarrikatzeko. Ipar Euskal Herriko hainbat alderdi politiko, sindikatu eta elkartek deituta eskuz esku arrazakeria eta fasismoaren kontra mobilizatu dira. Salatzeko alde batetik egunero arrazakeria senditzen dela eta guk dugula beti ez helburua hori borrokatzea eta horten hala ere aitortu behar dugu hainbat gehiago azpimarratzen dugula, zeren zonbait ekimen edo arrazistak pairatu baititugu. Zonbait adibide maiteko, atarratzen izan diren eraso sexistak, homofoboak, baita ere Maulen, martxoaren 8-aren aritik, Baionan ere izan direnak, prefetaren hitzak arrazistak ere bai salatzen ditugu gaur, eta nolako ez, giro fascistak senditzen duguna denok eta salatzen duguna, ala nola azken aste hauetan izan den konferentzia arrazista eta fascista hori miahitzen. Parte hartzaileek politika migratorioak salatzeaz gain etorkinak laguntzen dituztenen kontrako jazarpena emendatzen dela diote.
Jaiten duguna da beti elkartasuna ez dela delitua alde batetik, eta baita ere zinez ziblatzen direnak pertsona edo migratuak edo arrazializatuak, eta hori ezin dugu onartu. Guk nahi dugu errotik gizartea aldatu eta biharko mundu batean bizi dezagun denok elkartasunean eta denok elkarrekin. Horretarako ere bada deialdi zabal bat erakusteko, alde batetik bai fasismoa igotzen edo enmendatzen ari dira, ideiak eta ekintzak ere bai, baina parean ere gu hor garera hori borrokatzeko eta ez dugula more emanen inoiz eta fasismoa ez dela pasako. Gainera, iparraldean migranten kontrako jarrera gero eta nabarmenagoa dela deitoratu dute. Ildo horretatik eskuin muturreko ideien gorakadak sortu duen kezka adierazi dute. Ekimen arrazistak eta xenofoboak, homofoboak eta biderkatzen dira, baina baita ere eskuin muturreko ideiak normalizatzen dira, eta hori denok senditzen dugu egunerokotasunean, eman ditudan adibideetan, baina ez nolako ideiak ari diren biderkatzen eta gure egunerokotasunean ere senditzen duguna, eta baita ere izan instituzioetan, eragile edo politikoen hauetan, eta hori onartezina da, eta fasismoa egunero borrokatzen da, eta hori adierazi nahi dugu gaurko egunean. Baionakoa ez azken mobilizazioa izango. Hain zuzen, apirilaren 11an, Bruno Getaio barne ministroa Miarritzera etortzekoa da, eta elkartek etorkinen eskubideak defendatzeko elkarretaratzea antolatuko dute. Mintza lagunen lehen topaketa antolatu dute Baionan larun batean. Euskararen ikaskuntzaren bidean bidelariak eta bide lagunak direnek topo egin dute Baionako Aekako egoitzatik abiatu den pista jokoan. Astero antolatuak diren hitzorduetan egiten duten bezala, ekitatiaren bidez euskara praktikatu dute giro ezin hobean. Gaur egun iparraldeko herri ezberdinetan 20 mintza lagun talde inguru daude, eta 120 pertsona baino gehiago elkartzen dira elkarrekin euskara hitz egiteko. Harreman ikusgarria estinatu dute atzo Senpereko Larreko gelan. Kiribil konpainaren laguntzarekin desgaitasunak dituzten pertsonak oholtza gainera igo eta barnean daramaten artistaren arima askatu dute. Gehienetan alaik ere kondatu nahi dute eien bizipena, jatzarpena, sufritzen dute hainitz, kondatzen digute, kasik eien egunerokotasunean baituzte zailtasunak. Gizartearen begirada, oaxak, ohar biziki bortitzak eta gaur egun oino bizitzen dituzte sekulakoak. Hain zuzen jazarpenaren hilotik begirada hori dutenei zer esan? Zaila da, zenta suposatzen dut beldurrak direla, ez berdintasunaren beldurra batek kondatu digu, Ibon ikusten duzu bere bisaian, emazte misinsoa dela, eramaten du. Eta ibilki da deambulateur batekin. Ibilki zen Baionako bestetan udauntan, eta gizon bat gaztea, 52 urtekoa edo, urbildu zaio ganez, Anderea, berzinuke zure etxean egon nire umeak beldurtzen dituzu. Eta emazteari zen umeak sartzen kotxean. Zer egan horako bati? Ez dakit zer ikusten du ezberdintasun bat, baina ikusten da bere baitan ez dela bate gaiztua emazte hau, beraz zer da ez baitzira berdina norman, ez balin bazira norman, baztertu berzaitugu du beldur izan behar dut, zer egan olakoa ez dakit, bihotza ideki, sustut kondutan hartu zuri ere gertatzen alzaizula, eta badira batzuk hola ziren duela 2 urte gu bezala ziren, eta batean uzkairi zaie bizia. Harreman antzezlanean, desgaitasunak alde batera utzi eta holtza gainean denak dira berdinak, denek indarpera transmititzen dute. Ez dituzu gehiago elbarrituak ikusten, edo ikusten dituzu artistak, eta artistak kuraia handikoak. Naiz eta ezin ongi ibili eta, sutitzen dira eta heldu dira alduten bezala, eta eskaintzen dute publikoari zerbait, eta horrek du indar ikaragarria. Proiektu honek zuzendariari zer ekarri dion galdegitean? Dena, noski ez da beti errez, baina emaiten dizute hainitz. Eta arribatzen zirela eta ilegarat, ikusten dituzu fisikoki, batzuk ageri zaie pixkat, etxiak eta suriak, eta bukaeran fisikoki ikusten diezu,
zuzenduta eta irriarekin joaiten, jada horrek betetzen zaitu hori zera, bakitzen dako lan egiten dutan. Eta bigarren gauza da eien indarra. Noski, sekulako arazoak dituzte, baina badute indar bat eta energia bat, eta batzutan dantzan ari zira batekin, eta konektatzen zira, eta ikusten duzu, emaiten dizula, eien indarra da, holtzara tupatzen direnean, filtrorik gabe dira, beraz, pres dira eta dena ematen dute eta hortan dizute indarra ematen. Beraz, bai, kurai hainitz emaiten dizute, biziari aurre egiteko, zenta kurai ez beteak dira hori. Ikusentzuleok harreman antzezlanaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!